Eneko Ortega, bigarren etapa Gipuzkoako itzuli honetan, etxean, eta ia garaipena lortzeari izan zara. Pena azkeneko metroietan Hektorrek gain hartu dizula. Bai, gaur karrea gogorra izan da. Karrea hasieran eskabauta ibili naiz Ibai Irizarrekin. Da gero kalbeario egoten lehenengo pasadan taldetxo bat korona deu, eta gero bigarren pasadan Hektorrekin aurrea jo naiz. Eta bajadan deskolgatzia lortu dut, baina azkenian arrapa hundia eta erremata hau. Indartxu dago Valentziarra. Bai, oso. Ikusiko da hurrengo egunetan, ze motagoan. Aipatu bezu, Maldabera utzi dezula, hori izan behar da zuen indargunea, ez? Errepideak ezagutzen dituzuela, ibilbideak ondo kontrolatu, berak ez, berak horiek aprobetxatu behar dituzue, hurrengo bi etapetan nahiko moskalakin daitezkelako. Bai, igotzen ez badeu soldatzen, bajatzen soldatu biako deu. Osea, a ber, zemuz. Sorte hon. Zerrik asko.